izaerari dagokionez, ba, aktibotasuna eta pasibotasuna aztertu ditut, ez dago eskubiderik. Mutil guztiak titular jarri dituzu eta bi neskak suplente. Kesatu dan ora. Broma gutxi, futbola oso kontu serioa da. Erantzun zion Jaimek. Hau, Kankaleko misterioa 2013ko liburu batetik hartutako pasartea da. Hemen datuak positiboak dira, ikusten dugu aktibotasunaren genero arrakala irauli egin dela, bereziki liburu saridunetan, non, emakume aktibo gehiago aztertu dira edo topatu dira mutilak baino. Zer, bueno, hemen 180 altua da, 182 80ko hamarkadaz ari naiz, ere altua da, kontuan izanik, ba, emakume askoz gutxiago zeudela. Hortan, bueno, ba, bueno, ikusten dugu joera aktibotasunean positiboa dela, berdintasun erantzugoa zela, desoreka hori irauli egin dela erabat, eta pasibotasunean, ba, ikusten duguna da, ondino mantentzen direla genero estereotipo horiek, baina pasibotasuna desagertzeko joera dagoela euskal letretan. Pasibotasuna ezaugarri modua, vale, ez delako positiboa edo ez delako positibotzat jotza.